Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri berriz ere Hearthstone honetara, eta gaur jolastuko dugu 3 partida Pikaroarekin, ea zer moduz moldatzen garen. Eta gaur arratsaldean edo agian ez dakit izango dut lehen esan aderraren zuzenekoa Twitchen, beraz bideo hau nahiko izetorreko zaizuen. ¡Valira! ¡Contra Malfurion! Vale, Protegeré los bosques. Vigila tu espalda. bueno, tengo esa campora. Vale. ¡Me encuentro mal! Bicho de fuego. La luz me protege. ¡Dame un abrazo! Allá vamos. Vale. Allá vamos. ¡Listo! Au. Cerré tu escama, señor de las ¡Listo! montañas. ¡La plaga lo devorará todo!
estu jolasten. Bi partidatxo gehiago. Horrelakoak badira asko ere oso luze ez da izango bidea. Baina, bueno. Valira contra Rexar. Que comience la caza. Vigila tu espalda. Nadie sobrevivirá. Has luchado bien. Me rindo. Vale. Bueno, orain jolastu azkengo partidatxoa bueno, zer moduz moldatzen garen. Eta bar. Badiru honetan alpersamar dabilela. Beraz, itxarotua besterik ez daukagu. Valira contra Uther. Lucharé con honor. Vigila tu espalda. Silvia Campora. ¡Hay de sobra! Me encuentro mal. El deber me llama. ¡Dame un abrazo! El deber me llama. Hori. Gracias. Allá vamos. ¡Listo! Vale.
Cerré tu escama, señor de los dragones. Los seres de carne son muy frágiles. Cerré tu escama, señor de los dragones. ¡Dobla! ¡Dobla la zozobra! No es un objetivo válido. Vale. Segulago cagada egin dut hor. Kaka! Fuck. El deber me llama. Oscurezcas el cielo. Mi pesadilla reina. ¡Carne para el señor! ¡A cubierto! El deber me llama. Acceso denegado. ¿Qué quieres? El doble de tiempo y el doble de oro. Bzzz. Mm-mm. El deber me llama. Nunca sabrán qué les pasa. A ver, azkarra da 8 erasoko lioke lehenengo. Bueno, digan ez. Oso ondo.
me llama. No, begira ez. Justicia. Este es mío. Tu magia no te salvará. El deber me llama. La victoria es Bueno, azkenean egaz dugu. Sobretxo batzuk irekitzera gian 6 sobre horiek eta listo ditugunak direlako. Ea zer topatzen dugun. A ver. Laugatik hiru bat, inbokatzen denean, esbirro etxai bati 3 puntu min. Gerlarentzako batgatik bat bi bat, eta inbokatzen duzunean pirata bat zure eskura. ¡Común dorada! Gerlarentzako 3gatik, bi 3 bat, 3 puntu armadura lortzen dituzu eta lagaio bat zure eskura. Neutroa 6gatik, 5 3 bat, eskutu divinoa eta embestir. Eta izan eroi botere eta magiaren menpe. Poco común. Astiantzako puntu batgatik, 2 puntu min esbirro bati eta dragoi bat badago zure eskuan, magia bat lortzen duzu. Batgatik, bat bi bat, inbogatzen duzunean, pirata bat zure eskura. 6gatik, 4 5 bat, embestir, eta bento furoso. Hori da bi aldiz eraso dezakela. Batgatik, bat bi bat, eta turno hasieran puntu bat bizitza gehiago. Poco común. 6gatik, 5 5 bat, jokalari bakoitzak karta bat lapurtzen du, dragoi bat bada, zelaira doa. Poco común. 3gatik, gerlarentzako, 2 5 bat, pirata bat inbokatzen denean, txai aleatorio bati 2 puntu min. Druiderentzako, 2gatik, bat bat bat, antarbol bi bat inbokatzen duzu. Palainarentzako, 3gatik, 2 3 bat, bizitza lapurtzen du, eta dragoi bat aurkitzen duzu. Palainarentzako, batgatik, esbirro bati gehi bat, gehi bi, eta eskutu diuna zure eskuan dragoi bat baldin badago. 5gatik, 5 5 bat, karta bat lapurtzen duzu. Poco común. Apaizentzako, 3gatik, 2 puntu esbirro guztiei. Eta zure eskuan dragoi bat badago etxai bakarrik. Lagaio bat zure eskura, paisarentzat. Pikore batgatik, bat bat, 2 pirata bat bat zure eskura. Astentzako batgatik, bat bat,
Eta hiltzen denean misil arkano bat zure eskura. Xamanarentzako, intzisoarentzako. Xamanarentzako laugatik, bosazpi bat, gehi 2 puntu min etxisoa eta 2 mana kosteko sobrekarga bat. Eta pikoarentzako, esbirro legendario bat lortzen duzu. Edo kondairetako esbirro bat. Hirugatik, hiru bat. 2 puntu min egiten ditu zure eskuan dragoi bat izan ez gero. Xamanarentzako esbirro bat izozten duzu eta Galakron inbogatzen duzu. Laugatik, bizei bat, enbestir eta provokar. Guztientzako hirugatik, hiru bat. Etxeiak du eskuan duen karta bakoitzeko gehi puntu bat eraso. Eta xamanentzako batgatik, esbirro guztiei gehi bat eta puntu bateko sobrekarga. Eta azkenengoa. Bigatik, bi bat. Pirata bat jotzen duzunan, esbirro hau zuzenean doa zelaira. Pikoarentzako puntu bat eraso esbirro bati eta Galakron inbogatzen duzu. Xamanentzako batgatik, hiru bat, gehi puntu bat eraso, mana sobrekargatuak dituzun bitartean. Vale, epika, palanarentzat. Bigatik, txanda batean mini jasatzen ez baduzu. Provokazioa duen 6 bat inbokatzen duzu. Eta logatik, bi bat, enbestir eta Galakron konbokatzen duzu. Bueno, lagunok, hau izan da den, espero gustoko izan zaizuela, eta horrengoan gehiago.